Ongi etorri guztioi, Espainiako gobernuko presidenteari zuzendu dira gaur Hego Euskal Herriko alderdi abertzaleak. EH Bilduk aro berri bat zabaltzeko deia egin du eta EAJak Sánchezi dimisioa aurkezteko proposamena egin dio. Bestalde, presidenteak legealdiari eutsiko diola ziurtatu du. Barakaldon festetako puntu moren kudeak eta herriz kanpoko enpresa bati utzi izan azalatu dute. Argitan emakumendako aholku etxeak egin du salaketa. Adierazi dutenez, enpresa horrek ez du errotzerik, tokiko esperientziarik eta ibilbide feministarik. Iruñean, San Ferminen testuinguruan Bilabesen grebak aurrera dirau. Bilabesetako langileek ez dute baztertu gutxieneko zerbitzuak ez betetzea, hala ere negoziazioari tartea utzi nahi dio eta asteburura arteko epea jarri du. Ane Salvador Errasti, Azet Etxebizitza sindikatuko kidea izan da aktualitate solasaldian, bizitoko duin baterako sarbidearen krisiari, etxegabetzei eta egoeraren arduradunei buruz hizketan, besteak beste. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaurkoan etxebizitzaren aferan sakonduko dugu aktualitate solasaldian. Izan ere, etxebizitza duin baterako sarbidea Euskal Herritar askorentzat oso zaila eta ezinezkoa dela islatzen du krisi honek. Egoeraren larritasunaren isla da ere aurrera eramaten ari diren etxegabetzeak, azkena astelehen honetan hilak 7 Bilboko San Francisco auzoan. Eta guzti honi eta egoera honen arduradunei buruz hitz egiteko, Amekako platoan daukagu Ane Salvador Errasti, Azet Etxebizitza sindikatuko kidea. Arratsalde honetan mila esker etortzeagatik. Hasteko kokatzeko konta iguzu zer den Azet eta zertan datzen zuen egitekoa. Gu etxebizitza sindikatu bat gara eta oinarrizko behar material bati erantzun bat ematen diogu etxebizitzari, ez? Hau egiten dugu, saiatzen gara egiten gatazkaren bitartez, beraz egiten duguna da ustez individuala den arazo bat plano kolektibora eramatea gatazka parametroetan, bai? Eta honek aukera ematen digu gero eta handiagoa den, gero eta potologoa den problematika hau politizatzeko, kolektibizatzeko, eta kapitalak gure auzo eta herrietan dituen adierazpen ezberdinen kontra borroka ezberdinak antolatzeko eta artikulatzeko. Eta horrela, purka-purka borroka ideologikoa egiten goaz, herri eta klase kontzientzia auzoan edatzen, eta purka-purka komunitate politiko batera ikitzen, momentu batean arazo gatazka baten aurrean elkarrekin borrokatuko duena, baina haratago ere borrokatuko duena, ez, etorkizun batean. Eta zein da etxebizitza sarbiderako arazo dituzten pertsonen profil nagusi? Ezakit profil bat egitea ere posible den, edota baita irudi hori aldatu egiten den alokairuaz edo erosketaz hitz egiten ari garenean? Bai, guk beti izaten dugu etxebizitzarena klase arazoa dela, ez? Eta gaur egun gainera arazo honek langile klaseari bere osotasunean eragiten diola. Eta hau izan daiteke azken urtetan eman den aldaketetako bat, ez? Lehen zegoelako langile klasearen baitan kapa bat nolabait liberatzen zela, ez? Soldatapeko lan finko bat zuena, aurrezteko gaitasuna, hipoteka bat izan zuen eta horrek bermatzen zion, ez? Egoera nahiko egonkor bat izatea honi dagokionez. Gaur egun ikusi dugu hori gero eta zailagoa dela, ez? Eta esan genezake gaur egun modu ezberdinetan, baina guztioi eragiten digula. Hala ere, azpimarratzekoa da, langile klasearen beko geruzak, ez? Edo zapalduenek berezik direla kolpatuak arazo honengatik, migratzaileen kasua, pertsona razializatuen kasua, langabeak, emakume langileak, sexu genero disidenteak, ikuste dugu profil batzuk modu are bortitzagoan jasotzen eta pairatzen dutela problematika hau. Eta alokairuari dagokionez, zeintzuk izan litezke prezioaz gain biztanleriak topa ditzaken arazo nagusiak, hau da, etxebizitza bat alokatzea lortzeko pasa beharreko oztoporiek?
Etxebizitza lortzea gaur egun, alokairu bat lortzea gaur egun da indarkerian oinarrituta dagoen prozesu bat hasieratik, ez? Lehenik eta behin prezioaren kontua dago, ez? Soldatapeko lanik ez baldin baduzu, esplotatua izateko prest ez baldin bazaude, ez daukazu sarbiderik, ganera bataz beste gure soldaten 50% bideratzen dugu alokairua ordaintzera. Beraz, honek pista batzuk ematen dizkigu, ez? Imaginatu zenbat violentzia onartzera behartuta gauden etxebizitza bat eskuratu ahal izateko, ez? Baina honetaz gain ere beste hainbat oztopo daude, ez? Ikusten dugu fiskalizazio erraldoia dagoela, elkarrizketa amaitezinak, intimitatea urratzen duten hainbat galdetegiri erantzun behar izatea, ez? Emategu casting bat pasatzen dozula etxe bat ikustera zoazen bakoitzean, ez? Frogatzeko, azken finean, maizterron bat edo fidagarri bat izango zarela. Eta oztopoien artean agian nabarmenena eta sindikatuan egunero zoritzarrez ikusten duguna da arrazakeria inmobiliarioarena, ez? Gure kide asko, batzuk migranteak direnak, oso prozesu gogorrak bizi izan dituztenak, lortu dutenek egoera nolabait erregularizatzea, lan bat izatea, alandabe, ez daukate sarbiderik merkatu librean etxebizitza batera, ez? Da hori da, inmobiliariek eta jabeek aplikatze dituzte filtro arrazistengatik. Bilboko udalak hala ere hiria eremu tentsionatu izateko prozesua martxan jarri zuen urte hasieran, orain pasaden astean jakin izan genuen prozesu hori berez izendapena udazkenera arte atzeratuko dela. Neurri honek zerbait konpondu edo bideratu dezakela uste duzue, edo nola baloratzen duzu baita ere prozesu honen atzerapen hori? Bai, gu nahiko kritikoak izan ginen neurri honekin konkretuki, eta baita ere etxebizitza lege berri horrek barne biltzen zituen hainbat neurriekin. Uste dugu neurri honek adibidez ez duela etxebizitzaren arazoa konpontzen, hori jakina da, etxebizitzaren arazoa egiturazko arazo bat delako, ez? Eta partxe bat edo adabaki bat izan daiteke. Hala ere, justo erreforma konkretu honi ikusten dizkiogun bi hutsunerik handienak dira, batetik ez dizkiela jartzen tope bat alokairuei, ez? Eta horrela saldu nahi izan digute, baina ez da horrela, ez dira, alokairuaren prezioa ez da mugatzen. Muga jartzen zaie alokairuen prezioaren igoerari. Ez zaio esaten jabe bat ibitu, zuk ezin dozu kobratu 500 euro baino gehiago zure etxebizitzagatik. Iten dana da, igoera hori apur bat frenatzea, ez? Edo igoera horri tope batzuk jartzea. Eta hau eskagarria da, dagoeneko jende askok gaur egungo prezioei ezin dielako aurre egin, ez? Hori batetik. Eta bestetik, ikusten dugu, neurri honek ere errebote efektua edo izan dezakela, ez? Azkenean, neurri espazio batzuk, edo oso batzuk tentzionatzen baldin badituzu, edo herri batzuk tentzionatzen baldin badituzu, baina ondokoak ez, honek iten duena ez da arazoa konpontzea, baizik eta desplazatzea, ez? Beraz, alandabe ikusiko dugu zein den benetan eraginkorra den, kasu zehatzetan norbaitentzat arnas hartze bat suposatuko balu, holako reformatek, argi eta garbi ongitorria izan dadila, ez? Baina, prozesuaren atzerapenak esan duzun moduan pistak emate dizkigu eta gerian geratzen da beste behin ere, ez dagoela inolako borondate politikorik horrelako neurriak martxan jartzeko. Nolakoa da funtsputreen presentzia Bilbon? Jakin daiteke, imaginatzen enpresan pantailarena komentatu ostean, hau ere zaila izango dela, baina badakigu zenbat etxebizitza edo zenbat eraikin dauden euren esku. Bestean beste, gero handiagoa da hauen presentzia. Datu zehatzei erreparaten baldin badiogu eta alderatuta estatuko beste hiriburu batzuekin, batzuetan ematen du ez dela inbesterako, ez? Baina keskatzen gaituena joera da, ez? Eta uste dugu begira da horretatik behiratu behar zaiola arazo honi. Eta gainera ez da Bilbon gertatzen ari den kontu bat, ez? Donostin arazoa are handiagoa da, eta Euskal Herri mailan adibidez ikusi dugu zelan azkenengo 10 urtetan olako funtzek mobilizatu duten merkatu inmobiliarioaren 10% eta 15% bitartean, ez? Eta esan aldugu ez den besterako, ez? Beste 80% beste batzuen eskuetan dago, baina konparatzen baldin badugu
ez, atzerako urteekin berriro ere joera kezkagarria da. Oso erraza da orduan funts-putrentzat etxebizitzak eskuratzea, badituzte adibidez ardura fiskalak edo haien jardunaren gaineko kontrol mekanismorik badago izan Euskal Autonomia Erkidego mailan edo maila lokalagoetan? Hori da, askotan mahai gainean jarri dugun auzia, ez? Ikusten duguna da, instituzioek olako mugak jarri beharrean kontrakoa egiten dutela, ez? Alfombra gorria jartzen dietela horrelako funts-putrei, jabe handiei, eta Euskal Herrian eta Bilbon ere, etxebizitzarekin negozio egiten duten hoiek erreztasunak topatza dituztela mugak topatu beharrean. Bilbori dagokionez, azken hilabetean 3 etxegabetze gauzatu dira. Horren segidan gauzatu izanak badu arrazoirik bere atzean, ez dakit uda garaian igo egiten den etxegabetze kopurua agian jendea ez dagoelako ez dakit albisten horren pendiente edo horrela suertatu den oraingo honetan? Guk ikusten duguna da, pandemian martzan jarri zituzten eskutu sozial horiek poliki bertan bera geratzen hasi direla, ez? Bere garaian salatu genuen horrelako neurriek suposatzen zutela, ogi apurrak momenturako eta biharko gozea, ez? Eta oin ikusten ari gara, goze garaia iristear dagoela, eskutu sozial horiek desegiten ari direla, eta dagoeneko ondorio batzuk hasi gara ikusten, ez? Eta gainera ikusten dugu egoera gero eta okerragoa izango dela. Eta gainera, honi gehituko nioke, abenduan etxegabetzen moratoria bukatzen dela, orduan ikusteko dago zer gertatzen den kasu guzti horiekin, ze gainera, hilabete hauetan zehar, jende horrek, zorra handitzen joan da, ez? Orduan ikusiko dugu zer den gertatzen dena, baina horre ikusten dugu datozen hilabetetan eta urtetan milaka etxegabetze emango direla, bai. Egoera okerrera joan daiteke. Hori da, bai. Etxegabetze horietako bat, aipatu dugun 3 horietako bat, ekainaren 27koa, zuek jakinarazi zenuten pixua alokabideren jabetzakoa zela, eta platonetan etxebizitza sailburuak esan zigun alako etxebizitzetatik jendeak etzela kaleratzen baldin eta ez balin ordaindu ez, eta ordain zezaketela deskubritzen ez baldin bazen. Bai, aitortu behar dut, etorri aurretik berriro ere elkarrizketa entzun dudala, eta sindikatuan azken astetan bizi izan duguna kontuan izan da, kostatu zaidala irentztea, ez? Elkarrizketa horretan, etxebizitza sailburuak esan zuen etxegabetzeak ez direla ematen, ez hemen, oso muturreko kasuetan ematen direla, gezurra da. Ikusten ari gara etxegabetzeak ematen direla, gero eta gehiago direla, eta gainera askotan etxegabetze horiek aurrera eramaten dituztenak direla instituzio publikoak, ez? Beraiek, jabetza publikoa duten etxeetatik ere etxegabetzen da, eta gainera naiz eta ezagutu zeintzuk diren familia bientzat etxegabetze bat bizitzaren ondorioak erabakitzen dute ohiko prozedura bat bideratzea aurretik alternatiba bat eskaini beharrean, ez? Elkarrizketa horretan ere, esan zuen Denis Itsasok, etxegabetuak diren familiak etxegabetzen dituztela, ez dutelako nahi ordaindu, gezurra da, eta gainera iruditzen zait nahiko iraingarria dela hori horrela adieraztea. Etxegabetuak diren familia guztiak oso egoera zaurgarrian daude. Instituzioek badaukate horren berri eta gainera gizarte zerbitzuek akreditatu egiten dute eta landabe ez dago alternatibarik, ez? Eta hirugarren gezurra entzun dudana da alternatiben kontua. Aipatzen du inorrez dela kalean geratzen hemen eta ez da egia. Adin txikikoak tartean daudenean eskaintzen dituzten alternatibak askotan dira behin-behinekoak eta izaten dira hostalak. Azkenengo 2 astetan izan ditugun bi etxegabetzen kasuan, adibidez, 2 familia izan dira, adin txikikoak egon dira tartean, eta momentu honetan biak hostal batean daude. Inondik inora ez dena bizitoki alternatiba duin bat. Eta adin txikikoak tartean ez dauden kasuetan jendea kalera doa.
eta hori askotan bizi izan dugu sindikatuan, ez? Badago, existitzen da prozedura bat, etxegabetze bat ematen denean, adjudikazion direkta delakoa, baina baldintza batzuk bete behar dira, etxebizitza publiko bat eskuratu ahal izatea, eta gertatzen dena da, egoera zaurgarrienean dauden familia askok ez dituztela baldintza horiek betetzen, ez? Eta gainera horri gehitu behar zaio, Bilbon behintzat emergentzia zerbitzuak guzti saturatuta daudela. Osa, esmuz, adibidez, emergentzia zerbitzua dena, hitzordu bat eskatzen baldin baduzu, 3 hilabetera emate dizute hitzordua. Albergeak guztiz kolapsatuta daude, jantoki sozialak guztiz kolapsatuta, ez? Orduan, egoera hori da, eta egoera hori izan da, oso larria iruditzen zait, etxebizitza sailburuaren ahotik horrelakoak entzun behar izatea. Behin-behineko alternatibak eskaintzen zaizkiela aipatu duzu, behin-behineko alternatiba horiek denboran asko luzatzen dira, epe bat ematen zaie zer gertatu da? Suposatzen da behin-behineko alternatibak direla, teorian. Ari garena ikusten praktikan da ez dela horrela. Adibidez, Bailen kalean besetze gabetze bat izan genuen urtarrian, pentsatzen dut, familia bat zen ere, etorri berriak, ume txikiak zeuden tartean, oso egoera zaurgarrean, imaginatu aldu zuen bezala, eta oraindik ere jarraitzen dute hostalean. Logelak konpartituak dira, intimitaterako baldintzak ez dira betetzen, ez dute aukerarik sukaldatzeko, hori da oso alternatiba prekarioak dira. Pasaden abenduan, Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatuen sarea deituta manifestazio jendetsua gauzatu zen Bilbon. Hori ikusita, aipatu duzun herri antolakuntzare ikusita, badirudi gizartean etxebizitzaren krisiari erantzuteko mobilizazio maila handituz duela azken garaietan. Bai, abenduan Etxebizitza Sindikatu, Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatuen sareak, Etxebizitza Sindikatu Sozialistarekin batera deitu genuen manifestazioa, Euskal Herriko herri mugimenduaren gehiengoak babestuta gainera, eta bai gure pertzepzioa bada, gero eta jende gehiago dagoela sentsibilizatua gaiarekin, eta hori postekoa da, gure sindikatuetan eta gainerakoetan ere, gero eta jende gehiagari da hurbiltzen, bai etxebizitzarekin arazo bat dutelako, baina baita ere militante moduan, nahi dutelako ekarpen bat egin borroka honi, eta hori postekoa da, eta gure erronken artean, nagusietako bat hori da, Euskal Herri mailako etxebizitzaren aldeko mugimendu indartzu eta sendo bat eraikitzea datozen urtetan. Gaurkoan hemen utziko dugu elkarrizketa, Ane Salvador Errasti, mila esker Amaikara etortzeagatik. Mila esker zuei. Gaurko albistei begira, Justizia Aranarentzat plataforma aurkeztu dute gaur Bilboko Justizia Jauregiaren aurrean, Iker Arana zauritu zuen ertzaina norden argitzeko ikerketa oztopatu dutela salatu dute bertan. Asteazken honetan Bilboko Justizia Jauregiaren atarian Justizia Aranarentzat elkartea aurkeztu dute hainbat herritarrek. Ekimenaren helburua kasuari oihartzuna ematea, poliziaren bortizkeria salatzea eta Aranarentzat justizia exigitzea dela adierazi dute. Iragan apirilaren 3an Errekaldeko Etxarri gaztetxearen usteko polizia operazioan ertzaintzaren foam jaurtigailu baten ondorioz barrabila galdu zuen Aranak. Ospitaletik atera zenean egin bezala Aranak berak kontakizuna berretsi eta pilotakada hori zuzena eta nahita egindakoa izan zela nabarmendu du. Duela astebete identifikatu zuen Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak eraso egin zuen ertzaina. Hala ere, poliziak inpunitate osoz jardun duela eta frogak eta agente erantzulea ezkutatu dituela salatu dute. Gainera, ikerketarako funtsezkoak izan diren irudiak biktimaren lagunek jasotakoak izan direla azpimarratu dute. Bide beretik Aranak ertzainek daramatzaten kameretan jarri du arreta, adierazi duenez ertzaintzak ez ditu gorputz kamerak gardentasunez erabiltzen. Izan ere, ertzainek erabakitzen baitute noiz piztu eta noiz itxali. Inolako erantzukizunik gabe. Labur bilduz, interesatzen zainean, kamerak aktibo eramaten dituzte eta interesatzen ez zaienean ez dituzte pizten. Nire kasuan, adibidez, ertzainen 35 kamerak aztertu dira. Pilotakada eman zidaten inguruan zeudenak. Eta imaginatu aldezakezuenez, ezin izan dira inolako evidentziarik lortu.
Justiziarana plataformaren iritziz, kasu hau Inigo Kabakasenaren antzera, ertzaintzaren indarkeriaren eta impunitatearen beste adibide bat da. Era berean elkartasuna adierazi die egun berean zauritu eta atxilotu zituzten pertsona guztiei. Esandakoak kontuan izanik plataformak gertakariak erabat argitzeko eta justizia eskatzeko lanean jarraitzeko konpromiso hartu du, Ikerren kasua isiltasunean lurperatuta gera ez dadin. Halaber, gutxieneko neurri batzuk planteatu dituzte etorkizunean antzeko kasuak errepika ez daitezen. Foam eskopeta eta balen erabilera debekatzea, polizia agenteak eta agintariak nahita ez identifikatzea eta brigada mugikorra desegitea. Bilbotik Iruñako San Ferminetara salto, uztailaren 7an Iruñeko alkate Joseba Asironi egindako eraso saiakera ikertzen ari da udaltzaingoa. Iruñeko alkate Joseba Asironi egindako eraso saiakera bat ikertzen ari da Iruñeko udaltzaingoa. Uztailaren 7an segizioaren eta udalbatzaren itzuleran gertatu zen, San Ferminen omenezko prozesioaren eta mesaren ostean. Eraso saiakera San Sernin elizaren parean izan zen, prozesioaren noranzkoan. Horrez gain, Iruñeko udalak zabaldutako oharrean azaldu dute alkateari irain larriak egin zizkiotela. Horregatik, gertatutakoa ikertzen ari da udaltzaingoa eta erasotzailea eta inguruan zituenak identifikatzen ari da. Izan ere, horiek ere irain larriak egin zizkioten alkateari eta dagozkien zehapenak ezarriko zaizkie. Hiriko karriketara goaz orain, Gaizka, konta iguzu albiste gehiago. Gaurkoan Iruña Handitaurunako kide den Xabier Barberrekin egon gara eta honakoa kontatu digu San Ferminetako zezenketen inguruan. Aurten ere, Iruña Handitauruna kolektiboak kalejira antolatu du uztailaren 7ko arratsaldeko 7etan. 2017 urtean sortu zen kolektiboak ez ditu posible ikusten kale musikarik gabeko San Ferminak, baina bai zezenketarik gabekoak. Hontaz gehiago jakiteko, Iruñako zezenplazara hurbildu gara herri ekimen honetako kide den Xabier Barberrekin hitz egiteko. Peinen garrantzia eta udalaren papera mahai gainean jarri ditu sufrimendurik gabeko San Ferminen aldarria eginez. San Fermineroa gara, niri beti gustatu zaizkit asko, jaiak, baino zezenketarik ez. Eta hori, azpimarratu nahi genuen eta batez ere jendearen aurrean agertu. Posiblea zela jaiak egitea, gainera kristonak, ez badira poietenak oso poieta guretzat, eta sufrimendua eragin gabe. Ez jendeari, ez animaliei, kasu konkretu honetan, zezenei. Eta hori da, historio. Hori da, hasiera. Zergatik eraiki jai bat, beste gizaki edo animal batzuren gainean, sufrimenduaren gainean. Ez dugu behar. Orduan, ez dakit, ni hemengoa naiz, duela ja urte mordoa daramat, eta oso asko gustatzen zekit San Ferminak, eta historioa zer da? Historioa da musika, lagunak, janaria, edaria, ligatzea, jende berria ezagutu, eta guk egiten dugu hori kalean. Nik ezin dut irudikatu San Ferminak kaleko musikari gabe. Hori bai izango nuke ostia, ni badeoz. Hori ezinezkoa da. Baina zezenketari gabe, baina primera gainera. Lasai. Gai zaldatuz Eusko Jaurlaritzak gazteei lehen etxebizitza erosten laguntzeko neurri berri bat iragarri du. Hala ere, LAB sindikatuak eta EH Bilduk neurria kritikatu dute. Eusko Jaurlaritzak gazteei lehen etxebizitza erosten laguntzeko abal lerro bat onartu duela iragarri du. 154 milioi euroko zuzkidura izango du. 18 eta 39 urte bitartekoen hipoteka finantzaketa osatzeko asmoa du. Nerea Melgoza ongizate gazteria eta erronka demografikoaren sailburuak adierazi duenez, neurria udazkenerako martxan egotea espero dute eta 3.000 etxebizitza inguru mobilizatu nahiko lituzkeela azaldu du.
EH Bilduk aurkeztutakoa kritikatu du, esanez, finantza erakundei mesede egiten dien eta etxe bizitzaren merkatu espekulatiboa elikatzen duen banku politika baten aurrean gaudela, eta neurri horrek irabaziak privatizatu eta galerak sozializatu baino ez dituela egingo. Alderdiak azaldu du Jaurlaritzak aurkeztu duen abal lerro horrek ez duela etxe bizitzen prezioi eusten laguntzen. Are gehiago, hoiek garestitu egingo direla, erosleen eskaria artifizialki handitzen delako. EH Bildurekin bat egin du LAB sindikatuak eta Eusko Jaurlaritzari ura bertan bera uzteko eskatu dio. Neurriak euren iritziz enpresa eraikitzaile eta higiezin agentziei diru publikoa transferitzean oinarritzen da. LABek adierazi duenez 2015ko etxebizitza legea urratzen du eta beraz dekretuaren aurka daudela salatzeko elkarretaratzea egin dute Sabinetxean. Horretan argi utzi nahi izan dute aballerroak erosketari emango diola lehentasuna, baliabide publikoak alokairu soziala edo etxe bizitzaren birgaitzea bultzatzera bideratu beharrean. Ipar Euskal Herrian Laserrek behotegi defendatu du eta berretsi du ez duela Euskararen erakunde publikoaren aurrekontua igoko. Pirinio Atlantikoetako departamentuko presidente Laserre azaldu da Euskararen erakunde publikoak bizi duen krisiaren harira Euskal Konfederazioak uztailaren 7an egin zuen adierazpenarengatik. Euskarari trufarik ez lelopean egindako elkarretaratzaren ostean, Peio Joraiuriak Euskararen erakunde publikoak bizi duen krisiari buruz hitz egin zuen Euskal Konfederazioaren izenean. Halaber, dimisioa eskatu zion Maider Behotegi, Euskararen erakunde publikoko buru eta Pirinio Atlantikoetako departamentuko ordezkariari. Argi eta garbi esan zion berak ordezkatzen duen departamentua jukutria saritu bada, dimititu beharko duela. Adierazpen horiekin haserre, Euskararen instrumentalizazio politikoa deitoratuz, gizarte bakearen kontrako jarrera suntzitzailea zentzuratu du Laserrek. Frantziako estatuarekin azpilokoetan aritu izana gezurtatu ondoren, Euskararen erakunde publikoari departamentuak egiten dion ekarpena izosteko erabakia defendatu du honek. Hala eta guztiz ere defendatu du Euskararen aldeko bere sostengua ez dela ahuldu. Gauzak horrela, Behotegiri egindako kritikak deuseztatuz bere konfiantza eta estimu osoa berretzi dizkio. Eztabaida lasaitzeko deia egin du soluzio bideak bilatzea aldera, baina argi utzi du Euskarari egokitutako aurrekontuari dagokionez departamentuak hartutako erabakia irmoa dela. Kafeko enpresa batzordeek herri palestinarrarekiko elkartasuna berretsi dute eta nazioarteko legedia errespetatzeko, giza eskubideak ez urratzeko eta Israelekin harreman komertzialak eteteko eskatu diote zuzendaritzari. Kafeko hainbat enpresa batzordek Israelekin harreman komertzialak amaitzeko exigitu diote zuzendaritzari. Kaf Beasain, Kaf Irun, Kaf Power and Automation, Trenasa, Kaf Sineilin Amorebieta, Kaf Tetaierrak eta Railain Ingemenis enpresetako batzordek herri palestinarrarekiko elkartasuna berretsi dute eta nazioarteko legeria errespetatzeko, giza eskubideak ez urratzeko eta Israelekin harreman komertzialak eteteko eskatu diote zuzendaritzari. Iragan astean Francesca Albanese Palestinari buruzko nazio batuen erakundaren kontalari bereziak txosten bat argitaratu zuen eta bertan Kaf Israelen okupazioz baliatzen diren enpresen artean sartu zuen. There is a prima facie responsibility on every state and corporate entity to completely abstain from or end their relationship with this economy of the occupation, especially as it has transformed into an economy of genocide. Txosten horren argitalpenan justu Sidenor euskal enpresak Israelekin merkataritza harremanak eteteko egindako iragarpenaren une berean izan zen. Albanesek aurkeztutako txosten horrek Israelek Palestinan egiten duen okupazio kolonialaren kontura irabaziak dituzten hainbat enpresa aipatzen ditu. Eta aipatutako enpresen artean dago Kaf, Jerusalengo tranbiaren proiektuan parte hartzeagatik. Txostenak zehazki adierazten du mota horretako azpiegituren helburua koloniak ezartzea eta zabaltzea eta Israelekin lotzea dela. Bada, enpresa batzordeen arabera txosten horrek 2018tik salatzen ari direna berresten du, eta berriro ere ezinegona adierazi dute gaineratuz, kezkatuta daudela konpainia Israelen kolonizazio estrategia zuzenan indartzen duen eta Palestinako herriaren eskubide oinarrizkoenak urratzen dituen proiektu batean inplikatuta dagoela eta.
Ildo horretan proiektuaren legezkotasuna zalantzan jarri dute eta aipatutako enpresetako langileek arduratuta daudela diote KAFek proiektu honetan parte hartzeak enpresan bertan eta etorkizuneko proiektuen bilakeran izan dezaken eraginagatik. Oraino kontatzeko genuena, hori bai kantarekin agurtuko gara Sune eta 21 eskutik. Ongi izan eta bihar arte. Nadie dice una palabra que no aguante la mirada, más tiempo que el otro gana. Sonreímos y aunque no decimos nada, he empezado a imaginarte cuando ya no lo esperaba. Beti alai